Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Txantreako sokatira taldeko Carmen eta Alaitz izango ditugu gure platoan. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1955ko urriaren 28an Bill Gates Microsoft konpainiako burua jaio zen. Gainera, urriaren 28an ere, baina 1967an Julia Roberts aktore estatubatuarra jaio zen. Gainera, gaurko egunez, 1974an Joaquin Phoenix aktore eta musikaria jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez 1989 urtean, Rafael Alberti 27ko belaunaldiko poeta espainiarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur urriaren 28 osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak 2022ko aurrekontu orokorren aurre proiektua onartu du. Nafarroak koronavirusaren aurkako txertoaren 1.000.000 dosi baino gehiago eman ditu. Urtean 1000 persona inguru sartzen dira Nafarroko Unibertsitate Ospitaleko Iktus unitatean. Osasun mentalari eta genero berdintasunari buruzko esku hartze programak ezarriko ditu Nafarroak Iruñako espetxean. 26. jagoin jardunaldia aurkeztu du Euskaltzaindiak Iruñan. Aurtengo ekainaren 17an iragarri zen 2021ko Etxepare sariaren irabazlea Zizur Nagusiko udaletxean, Amaia Egidazu Arrubek eskuratu zuen saria Dorotea obrarekin. Goizeder aurre eskolak barruko ikasgelak eta lantegiak egokitzeko eta kanpoko eremuen irisgarritasuna hobetzeko obren bigarren fasea amaitu du. Azaroaren 28an amaituko da epea argitalpenen ediziorako laguntzen deialdian lanak aurkezteko ala paperezko formatuan nola euskarri elektronikoan udalak, profesionalei argitaletxei eta irabazi asmorik gabeko entitatei zuzendutako deialdi berri hori 51.000 euro zornitu du. Irujo kontseilariak Erratzuna Amaiurren eta Zugarramurdin turismo jasangarria sustatzeko egindako jarduerak bisitatu ditu. Nafarroko gobernuak lankidetza hitzarmena sinatuko du Aragoirekin bi erkidegoetako material arkeologikoak berrantolatzeko. Herritarrekiko harremanetako departamentuak Alsasu, Lizarra eta Iruñara haurren eskubidei buruzko antzeslana eramanen du. Nafarroko gobernuak premiazko zaio du Lesakaren eta Eurobelo sare europarraren artean bizikleta bide bat eraikitzeko ondasunak desjabetzea. Non dago Mikel, Amaia Merino eta Miguel Ángel Llamasek ekoitzitako dokumentala Goya sarietako dokumental onenaren aukeraketan bertze 15 proiektuekin batera sailkatua izan da. Larunbatetik aintzinera hilerrira ibilgailuz sartzea mugatuko da asteartera bitarte domu sanduen ospakizunak direla eta. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 6etan Yamaguchiko liburutegian Kamishibai kontakizuna eta tailerra eginen dute. Ordu berean gainera, baina Atarrabiako kulturetxean Virginia Elvira Ipuin kontalariak ausartak saioa eskainiko du. Beranduago, 6:30 hasita eta geltokin mintzodromoa ospatuko dute. Parte hartu ahal izateko lehenago izena emanda izatea ezinbestekoa izanen da. Eta gaur ere arratsaldeko 7etan, gau beltzaren inguruko solasaldia eskainiko dute Josu Ozaita eta Joseba Larretxeak Antxoaingo Arrobi gaztelekuan. Bukatzeko, bihar arratsaldeko 7:00 Euri Zitalari esker liburuaren aurkezpena eskainiko dute Itxaro Borda eta Ane Garziak Karrikirin. Liburu aurkezpena eta Amaia Ezpeldoi detektibeari buruzko solasaldia izanen dira. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, gobernuak PFESa jaistea proposatu du eta 30.000 eurotik beherako errentei hobariak emango dizkie.
Argazkian aldiz, osasuna gaindiezina dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Foru Gobernuak lehen alarma egoerako isunak baliogabetzen dituela jakinarazten du azal honek. Baita UPN-ren barne haustura ikusgarri bihurtzen dela ere, dimisio gehiagorekin eskualdean. Bestalde, hornitzeko zailtasunek urdaiazpikoaren eta gaztaren prezioak mehatxatzen dituztela aipatzen du, eta autoeskolek prestakuntza virtualeko zentroak baztertzen dituztela ere jasotzen du. Bukatzeko, Nafarroako jatorrizko deiturak aurtengo bilketan 59 milioi kilo mahats bildu dituela nabarmentzen du egunkari honek. Diario de Navarrara pasako gara. Nafarroak 30.000 eurorainoko errentetarako 130 euroko aurrezki fiskal txikia proposatzen duela dio gaurko titularrak. Argazkian, 16 urte geroago, osasunak Madrilen puntu bat eskuratzen duela nabarmentzen du. Bestalde, Foru Gobernuaren komunikabideak urteko 18 milioiko kostua izango lukeela jakinarazten du azalak, eta Gaiarre antzokia edukiera osora itzuliko dela ere iragartzen du, 35 ikuskizunekin. Gainera, santu guztien egunean, murrizketarik gabeko hilerria izanen dela aipatzen du. Eta azkenik, alarma egoerako isun guztiak itzuli egin beharko direla azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Egiari zorrek inpunitatearen aurrean bere samintasuna erakusten duela dio titularrak. Bestalde, presoei auzitegi nazionalak jartzen dizkien oztopoak Gasteizen aztergai izanen direla iragartzen du. Argazkian, permafrost erloju bomba klimatikoa erakusten du. Gai aldatuz, euroeskualdearen helburua kohesio sozioekonomikoa izanen dela aipatzen du garak. Gainera, KADek LGV-ren proiektuari berriro ekiteko argudioak zalantzan jarri dituela azpimarratzen du. Horretaz gain, EBko auzitegiak Poloniari egunean 1 milioi euroko isuna jarri diola jakinarazten du. Baita, Amaiurrek bere altxor arkeologikoari 1612ko lan bat gehitu diola ere. Bukatzeko, non dago Mikel Goya sarietarako aurre hautatua izan dela iragartzen du azalean. Berriara pasako gara orain. Titularra 13/13ko akusazioa eraikitzeko frogak eman zituztenek ez dutela deklaratuko da. Argazkian, Alain Rousset, Urkullu eta Txibite ageri dira, kohesioa helburu dutelarik. Horretaz gain, Nafarroako gobernuak 2022an inbertsioak 130 handituko dituela jakinarazten du azal honek. Bestalde, Durangoko azokak da pro aurkeztu duela ere aipatzen du, 4 eguneko topaketa profesionala. Eta amaitzeko, Bizkaiko Foru Aldundiko lan eskaintza batean irregulartasunak atzeman dituztela jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Eduardo Santosen deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, kartzelan daudenak herritarrak direla eta kanpokoek duten arreta berbera izan behar dutela. Bestalde, osasunak Madrildik urre gorria ekarri duela aipatzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Nafarroako gobernuak 2022ko aurrekontuen proiektua onartu duela azpimarratzen du orrialde nagusian. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, hegoaldeko haizea harro ibiliko da eta zeruan ostarteak izango ditugu. Giro eguzkitsu eta argiarekin jarraituko dugu, baina atzo baino hodei gehiagorekin. Ebro ibarrean behe-lainoa sortuko da goizean goiz eta baliteke luze irautea. Hegoaldeko haizea harro ibiliko da eta une batzuetan enbarazu egingo du. Temperatura igo egingo da Kantauri isurialdean eta maximoak 22-24 gradu artekoak izango dira. Hegoaldean aldiz berdintsu jarraituko dute edo apur bat jaitsi egingo dira. Eta bihar, ostiralean eguraldi aldaketa espero dugu. Temperatura apur bat jaitsi eta euri pixka bat egin dezake. Hodeiak nagusituko dira zeruan egun osoan eta une askotan estalita ikusiko dugu zerua. Gainera, euri pixka bat egingo du, nahiz eta noizean behin eta euri txikia egin. Hegoaldeko haizea zakar ibiliko da, baina eguerdi partean eta kostaldean iparra sartuko da. Temperatura maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean, eta 17-18 gradu ingurukoak gainerako tokietan.
Txantreako sokatira taldetik Alaitz eta Carmen etorri dira gure platora. Kaixo, bikote? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bueno, esan bezala, zuek biak sokatiran aritzen zarete, Txantreako sokatira taldean, eta, bueno, zer moduz denboraldi hau? Bueno, hasi dugu oraintxe bertan eta nahiko ongi momentuz. Nafarroako txapelketan geratu ginen bigarrenak, eta nik uste lehiatu genuela nahiko ongi. Orduan maila ona, ematen zabiltzate momentuz. Momentuz bai. Eta noiztik zabiltzate zuek sokatiran? Ni aurten 6 urte egiten ditut. Ni hasi nintzen 15 nituenean, orduan 8. Bai, 8. Eta nolatan apuntatu zineten, ez? Sokatira bezalako kirol batetara. Ni hasi nintzen kuadriako batek sokatira egiten zuelako, eta egun baten esan zidan Alaitz etorri probatzera eta gustatzen bazaizu geratu. Eta gustatzen zitzaizun. Eta hemen. Pues ni gutxi gora bera berdin, auzoan beti egon izan da nahiko kultura horren inguruan, eta hori, egun batean joan nintzen frogatzera eta hortik aurrera. Bueno, eta Txantrean egiten duzue sokatira, ala badaude ere beste herri kirolak egiteko taldeak edo aukerak? Taldean batez ere sokatira egiten dugu, gero badago aukera beste modalitate batzuetan parte hartzeko. Eta gero badugu baita txikien taldean, kadetetan eta aurra eta kategoria horietan egiten ditugu herri kirolak. Baina gero kategoria absolutuan bai sokatira bakarrik. Eta nola entrenatzen da sokatira? Pues polea baten kontra eta poleari jartzen diozu pisua, gimnasioko makinetan bezala, eta poleak egiten du gora eta zu atzera. Eta orduan geroz eta pisu gehiago sartzen ibiltzen zarete? Bai, bueno, landu nahi baldin baduzu teknika, agian pisu gutxiago, baina erresistentzia landu nahi baldin baduzu, pisu gehiago. Eta zein da gakoa sokatiran? Biak, ez? Biak. Erresistentzia, teknika... Dirudiena baino zailagoa da, bai. Sokatiran aritzea. Jendeak pentsatzen du ez, agian, pixkat joku bat bezala dela edo... Bai. Jende guztiak galdetzen dizunean zera egiten duzu, sokatira, patian egiten dena, bai, patian egiten dena. Orduan gogorra da, gero, berez entrenatzea eta lehiatzea. Gero, lehiatzen zaudenean, agian tira batek iraun dezake 1 minutu, eta bigarren minutuan ja zaude ezin duzula gehiago. Eta luzatu daiteke ere? Bai, izan daiteke 20 segundutako tirada bat edo 4 minututakoa, orduan. Eta orain arte aritu zarete, ez, Nafarroako sokatira txapelketan, baina nesken taldea, ez? Bai, hori da. Neskena eta mutilena. Izan da, nesken txapelketa eta bitartean mutilena. Eta orain hasiko zarete talde mistoetan. Hori da, mistoa. Eta zer nahiago duzu ez zuen kasuan edo? Desberdina da, ez? Nesken taldean lehiatzea ala mistoan? Bai. Bai, azkenean neskak eta mutilak ezberdin tiratzen dugu, bakoitzak bere teknika, bere postura dauka, eta orduan batzean arraroa da, baina nik nahiago dut nesken. Nik ere, berdina. Arraroa egiten delako... Bai, azkenean, bakoitzak entrenatzen dugun nesketan egun batzuetan eta mutiletan beste batzuetan. Eta orduan, teknika hori uztartzea egiten da nahiko zaila. Baldin bada talde bat entrenatzen duela elkarrekin nesketan eta mutiletan, nik ustez berdina dela, baina gure kasuan bakoitzak bere tiratzeko modua dauka orduan. Gero, lehiatu behar duzuenean talde mistoan ez zarete lehenago elkartzen probatzeko edo... Bai, baina aste bateko tartearekin bakarrik edo horrela. Orduan, garrantzitsua da ere ez, zuen arteko konexio hori edo... Bai. Eta talde batean zenbat pertsona aritzen dira? Normalean 8 pertsona aritzen dira, baina bai Nafarroan egiten dugula taldekide kopuru hori ez bada 8 iristen, bai jaisten dugula 6 pertsonetara. Gertatzen hori da nesketan, mutiletan bai 8 taldekide egoten dira. Bai. Baina txapelketa ofiziala 8 pertsonetakoa. Eta zuen kasuan zenbat neska zaudete? Taldean orain egongo gara 12 pertsona.
baina hori, pues, lehiatzeko momentuan pues, mugatzen dugu 6etara edo 8etara, lau ere tiratzen ohi dugu batzuetan. Orduan neskei gehiago kostatzen zaie agian kirol mota honetara animatzea. Agian bai. Bueno, aurten Nafarroako txapelketan bai nesken talde gehiago egon direla, mutiena baino. Baina, izan da, ez ohiko gauza da. Bai. Lehenengo aldiz gertatu da. Bai, hasi berri dira bi nesken talde berri, Arases eta Maiur. Eta orduan horrek egin du neska gehiago gotea. Eta hori Seinale hona, ez? Bai, hori bai. Zuentzako ere ez, azkenean lehiatzeko orduan. Orduan uste duzu etorkizunera begira, kirol honek ez, eta bereziki nesken arloan zabaltzeko joera izanen duela. Nik uste berpizten ari dela sokatia, eta hori polita da. Ari dira igotzen lehen kadetetan tiratzen zuten aurrak, ari dira tiratzen kategoria absolutuan orain, eta orduan jarraitutasun bat edo sortzen. Orduan, lehen agian aurrak zirenan bai ez, apuntatzen zirela, baina gero azkeneko pauso hori kostatzen zen. Eta zergatik, uste duzu, gertatzen zela hori? Ez dakit. Berez, aurretan ez dute tiratzen adibidez zapatilla bereziekin, da gogorragoa sokatiran ikuste, eta orduan agian horrek ere ez du ematen pausu hori ematera. Gainera, pauso hori emateko adina 14-15 urte dituzunan da. Orduan, adin horrekin ikuste sokatira ez zaitu arreta deitzen ez dizu erakartzen. Orduan, eta aipatu duzu zapatilena, ze gauza behar dira, ez? Ze berezitasun behar dira sokatiran aritzeko? Hori dena goma gaineko sokatiran, ze lur gaina da ezberdina. Estilo desberdinak edo. Bai, badago lur gaineko sokatira eta goma gaineko sokatira, guk egiten dugu goma gainekoa. Eta orduan, zuk tiratzen duzu goma batzuen gainean, lurrean jartzen dira goma batzuk, eta orduan zure zapatilek daukate kautxoa izango balitz bezala ez irristatzeko. Eta orduan, kadeteek ezin dute hori erabili. Erabiltzen dituzte zapatilla normalak. Eta horrek nekatzen du askotz gehiago. Orduan hori izango litzateke ez, desberdintasun nagusia. Bai. Eta zergatik ez duzu egiten adibidez hori aipatu duzun, ez? Beste sokatira mota hori lur gainekoa? Nafarroan ez dago iturarik. Bizkaian batez ere bai, baina Nafarroan ez. Bai, izan zen, duela 2 hilabete sokatira mundiala Getxon. Lur gainekoa. Eta Nafarrek ez zuten... Ez dago iturarik ez. Ohitura kontua besterik ez. Bai. Eta aipatu duzula mundiala, zuek ere, Irlandan izan zineten ez, pandemia aurretik. Bai, justa aurretik. Eta zer moduz izan zen esperientzia? Bai, niri gustatu zitzaidan pila bat. Nolakoa izan zen? Izan ziren 4 egun bakarrik, baina sentimendu pila bat 4 egunetan, irriak, malkoak, guzti. Bai. Gainera, egin genuen lan handia ara iristeko, eta 4 egun horietan bakarrik lana irudikatzea edo hori izan zen nahiko hori, sentimendu festa. Eta zen nolako emaitza edo izan zenuten? 500 kilotan nahiko ongi. Eratu ginen 4garrenak. Semifinal bat izan genuen, eta semifinala galdu genuen. Baina, oso posik. Bai. Oso posik. Eta espero duzu beste behin parte hartu alizatea mundial batean? Zaila dago? Aurten badago, 2022an badago, baina ez gara aurkeztu behar, momentuz. Momentu hauetan zeintzuk izango lirateke zuen helburuak? Hobetzen segitzea. Hobetzen segitzea, Nafarroako, Euskal Herriko txapelketa sortzekoa ahalik eta hoberen egitea. Ze gainera, tiralari berriak ditugu, horiek
ere taldeko dinamikan sartzea eta hobetzen saritzea. Bai. Aipatu dugu, ez, orain Nafarroako txapelketa mistoa edo izanen dela, eta datozen lehiaketak noiz eta non izango dira? Badago asteburu hontan, larunbatean Antsoainen, eta hurrengoan finala Leizondon. Eta jendea animatzen da, ikustera joaten, somatzen duzue jendeari interesatzen. Azkeneko jardunalditan ari da jendea etortzen, eta betianik izan da frontoia eta grada guztia utzi guk, hor motxila jarrita, eta pasaren jardunalditan etortzen da jendea ikustera, animatzera, eta hori ere... Zueien animatzen zaituzte. Bai. Orduan afizio hori pixkat pizten ari da, nola bai? Bai. Agian pandemiak eragina izan agian bai. Duzue? Agian bai, edo ez dakit. Bueno, ja mantentzen den, ez? Eta jende hori animatzea sokatira probatzera. Bai, eta mundu guztia animatuko zenuke, ala behar da, ezakit, nolabaiteko fisikoki edo indartsua izan behar da, edo... Berez ez. Guk ez dugu egiten kribarik, taldekideak bilatzeko. Eta gero, bai egia dela fisikoak egin behar dituzula taldean zaudenean, baina sartzeko ez dugu jartzen irizpiderik. Edo nor animatu daiteke behintzat probatzera, ez? Bai. Dena den bai egia dela, ez? Hor askotan pisuaren inguruan aritzen zaretela, hori nola da edo? Nesketan baditugu bi kategoria, 540 eta 500 kilokak, eta taldea, txapelketa aurretik taldea pisatu behar da, eta adibidez, 500ko txapelketa baldin bada, 500 baino gutxiago pisatu, guztien artean. Baina... Normalean ez duzue arazorik izaten? Ez, bueno. Pisua jaitsi behar da, orduan batzuetan gozea pasatu behar dugu, bestetan... Bai. Hori gogorra izango da, ez? Bazkaldu gabe pisatu... Bai. Eta nola egiten dituzue alakoak, ez da oso gogorra edo agian arriskutsua izan daiteke, ez? Ere imaginatzen dut gaizki... Bai, berez, hoberena da pisua jaistea progresiboki. Baina askotan gertatzen dira lesioak eta bar, eta orduan, hori. Lan egin behar duzu daukasunarekin. Denain moldatzen zarete, ez? Bai. Eta hori zen, entrenatzaileak ere nolabaiteko pautak edo emango dizuela, ez? Entrenatzailea jartzen digu bakoitzari gure pisua. Orduan, bakoitzak bere pisuan egon behar du taldea sartzeko. Hori da. Baina askotan pasatzen da adibidez, batek ematen duela kilo bat gainetik, eta beste batek gutxiago, orduan kiloiek konpensatzen dira. Horrela ez, pixkat komplikatua izan daiteke, baina gertatzen da orduan. Eta gero txapelketa guztietan kiloak berdinak dira, ez? Bai. Kategoriak dira kiloen arabera. Gero mutietan badaude 4 kategoria ezberdin. Eta haiek dituzte aukera gehiago taldeak sartzeko, ze 4 kategoria ezberdin izan da, sartu ditzakezu talde ezberdinak. Baina guk bakarrik nik isu ditu. Eta hori gertatzen da, neska gutxiago aritzen zaretelako sokatiran, nola... Ez dakit zergatik, baina beti izan da horrela. Bai. Zer iruditzen zaizuean gehiago egin beharko zirela? Bai. Agian bai. Tarteko pisu bat nik somatzen dut faltan. Bai. Baiz, azkenean dago 40 kilotako tartea bata bestearen artean. Eta hori asko da. Bai. Bale, ados. Eta, bueno, ez dakit, somatzen duzue geroz eta neska txiki gehiago animatzen direla sokatiran lehiatzen. Bai, ez? Bai. Bueno, guk entrenatzen ditugu aurrak ere. Bai. Eta taldean ditugu neska gehiago mutilak baino. Bueno, orduan azkenean ez, badirudi guztiak nolabait erakusten duela geroz eta... Gainera, aurten kadeteak ziren neska asko igo direla kategoria absolutora, eta orduan horrek ere egin du Araxes adibidez taldea ateratzea, eta hori somatzen dela
ematen dela jarraikotasun bat. Vale. Eta, bueno, Nafarroaz gain, ez? Nafarroko txapelketaz gain, aipatu duzu ere Euskal Herrikoa egoten dela, eta hori noiz da, edo nola antolatzen dira txapelketak? Urrian, hasten hori da Nafarroako 8x8 txapelketa. Gero, Azaroa abenduan Euskal Herriko laukoa. Gero, otsaila eta... Bai, Ego Berriak eta gero, normalean izaten da mundialaren arabera, ze baldin badago munduko txapelketa, izaten da lehenago mundialera joan ahal izateko, baina hori izaten da urtarrila, otsaila tartean. Euskal Herriko 8x8. Hori. Eta gero ja maiatzen, Nafarroako lau biderla. Eta noiz amaitzen da? Edo denboraldia? Maiatza bukaeran, bai. Osa, hasten da iraila urrian eta bukatzen da maiatzan. Orduan ikasturte oso Bai. ematen duzue tiratzen. Bai. Eta dirudiena baino sakrifikatuagoa da. Nire ustez, Bai. Bai, adibidez, astean zenbat denbora entrenatzen duzue edo... 4 egun, no? Guk egiten ditugu 2 egun sokatira eta beste 2 egun fisiko. Baina bai, mundialera joan ginen denboraldi hori, gehiago entrenatu. Bai, egiten genituen nik uste 3 soka eta 2 soka eta fisiko. 2 fisiko. Eta, klaro, larunbatean edo igandean baldin badaukazu txapelketa, pues ja, da, aste osoa. Horrekin, ez? Bai. Eta nolabait somatu duzue konfinamenduak, ez? Eragin dizuela. Bai, osea, hori justo bueltatu ginen Irlandatik eta hori konfinatu gintuzten. Eta gero ere aurreko kurtsoan, osea, egon ziren txapelketa askoz gutxiago, gainera guk izan genuen rebrote bat hor taldean, askok eman genuela positibo eta orduan egon ginen entrenatu gabe, nabaritzen, bai. Eta baina berreskuratu duzue orain? Bai. Kostatu zitzaizuen berriz? Bai, pixka bat, bai. Osea, eske bueltatu ginen kriston subidoiarekin eta... Gero, batean ezin entrenatuz, ala etxean ere entrenatu zenuten. Bueno. Pixka bat, baina ez zen berdina. Azkenean entrenatzen zenuen, nik entrenatzen duen ordu bat edo horrela egunen bakoitzean, egunero. Baina, eske oso gutxi zen. Gainera azkenean ez, gehiago da kirol kolektibo bat, individual. Bai. Osea, zure etxean ezin duzu sokatira entrenatzen. Claro. Osea, entrenatzen dituzu fisikoak, sentadillak egin, plantxak eta listo. Bueno, orain berreskuratu da, ez? Bai. Ez dut gertatzen behintzat ere Irlandakoaz gozatu ahal izan zenuten. Bai, hori bai. Ez dakit, ez? Nola animatuko zenukete alde batetatik sokatira probatzera eta bestetik ikustera joatera ere, ez? Ez dakit, osea, herrietan bai dagoela nahiko afizioa, osea, baina betidanik ikustera joateko. Eta abuztuan baita txandrea. Bai. Azkenean, talde herrikoia denez, osea, oso auzoko taldea denez, jendeak ezagutzen gaitu guztioi. Eta orduan, etortzen dira. Bai. Gainera, badaude gazte askok kadete mailetan eta horrela egin zutela sokatira, orduan, gero utzi zuten, baina badute afizio. Bai. Orduan etortzen dira. Eta bai, beste herrietan eta etortzen direla askok. Bestuak sentitzen zarete. Bai. Hala ere ez, zenbat eta jende gehiago joan, Bai. hobeto izango da. Eta gero frogatzeko, eske azkenean lehenengo egunan ez duzu sokatiraz disfrutatuko, ze egongo zara, mina daukat, eskuak, baina gero hartzen diozu engantxe horri. Bai, orduan zerbait du engantxatzen zaituena. Nik uste izan behar duzula buru gogorra, asko. Aguantatzeko hor tiratzen. Bai. Ze, igual lehenengo urtean, eske, hobetzen joaten zara, baina oso gutxinaka. Orduan izan behar duzu buru gogorra, hor jarraitzeko, eta hori. Bueno, dena denez, probatu nahi duenak, behintzat jakiteko zen. Bai. Hortxe zaudete txantrean. Bai. Ez dakitez, agian amaitzeko,
zerbait faltatu izan den, esan gabe, ala besterik gabe, ez, zerbait gehitu nahiko zenuketen. Nire partetik ez. Listo. Bueno, orduan, ez? Norbaitek ikusi nahi badu, aipatu duzue asteburu honetan Antxoainen egongo zaretela. Bai, hori Eta da. horrengoan izan da. Hori da. Orduan aukera polita eta bestela probatzera jateko, ez gelditzeko hor bakarrik ikusleen tartean edo. Mila esker, bikote etortzeagatik eta Zuri. guzti hau kontatzeagatik. Ongi joan dadila guztia. Eskerrik asko. Udalerrietako albistetara pasako gara. Etxaurin, azarotik ekainera bitarte, astelehen eta asteazken goizetan, 10 eta 4 11 eta 10 jarduera fisikoa eta memoria jarduerak eginen dituzte doain. Zikloaren hasiera azaroaren 8an izanen da, eta lehenago azaroaren 3an ate irekien jardunaldia eginen dute nahi duenak frogatu dezan. Izen emateak udaletxearen bidez egin beharko dira. Eta bestalde, igande honetan, urriaren 31an, Eia sola antzerkiaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 7etan udaletxean sarrera librearekin edukiera bete arte. Eguesibarren, elikagai osasungarrien kontsumoa areagotzeko eta horrela aurren elikadura ohiturak hobetzeko, azaroan hainbat elikadura tailer eskainiko dituzte. Azaroko ostegunetan izanen dira arratsaldeko 5etan. Frutekin apaintzeko tailerra, esnekien tailerra, askari osasungarrien tailerra eta edari osasungarrien tailerra izanen dira urrenez urren. Aldez aurretik, ludotekan erregistratuta dauden 3 eta 12 urte bitarteko adingabei zuzendutak egonen dira, eta gaztelaniaz eskainiko dira saioak. Izen emateak, urriaren 29tik aurrera, ludotekan aurrez aurre emailez edo telefonoz egin beharko dira. Bestalde, azaroaren 8tik 14 zientziaren astea burutuko dute Ibarrean. Dagoeneko jarduera programa kontsulta daiteke eta batzuetan izena ematea beharrezkoa denez, horretarako estekak ere ahalbidetu dituzte. Eta azkenik, igande honetan, Iruñerria dantzabira Sarrigurenera iritsiko da. Goizeko 12etan elkartuko dira udaletxeko plazan. Uharten bihar emakumeak kirolean mahai ingurua eginen dute arratsaldeko 7etan kulturetxean. Parte hartzaileak Carmen Rubio arku tiroko kirolari paralimpikoa, Maialen Gelbenzu borroka olimpikoen eta horri lotutako disiplinen Nafarroako Federaziokoa, Enar Etxeberria Uharteko errendimendu handiko kirolari eta nutrizionista, Ane Mendiburu Uharteko errendimenduko pilotaria eta Naroa Zúñiga Uharteko karate eskolako entrenatzailea izanen dira. Sarrera librea izango da edukiera osoa bete arte. Larun batean, bestalde, familiarteko Ameli antzerkiaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 5:30 kulturetxean. 5 urtetik gorako aurrei zuzendutako ikuskizuna da gaztelaniaz, eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Horretaz gain, astelenean, Nafarroako nazioarteko 26. ziklo koralaren barne, Estoniako koro mixto Vox Populi abesbatzak kontzertua eskainiko du San Juan Evangelariaren elizan arratsaldeko 8:30 doako sarrerarekin. Eta uharterekin bukatzeko, konpartsak bere eguna azaroaren 7an ospatuko duela jakinarazi du eta kalera itzuliz eginen duela. Egun horretarako, egun osoko egitaraua antolatu dute. Goizeko 9etan uharteko gaiteroek dianak joko dituzte. Ondoren, 10etan joaldunak arituko dira uharteko kaleetan barna. Beranduago, 11:30 konpartsa aterako da, eta egunarekin bukatzeko arratsaldeko 7etan zezensuzkoa egonen da berdintasunaren plazan. Larunbat honetan, hilak 30, Iruñeko udaltzaingoak San Jose hilerrira ibilgailuz sartzeko ohiko kontrol dispositiboak abiatuko ditu. Neurri hori igande eta astelehenera arte azaroak 1 domu santuen egunera arte luzatuko da. 3 egunetan zehar, Nafarroa etorbidetik, Donibane Kirol elkartearen ondotik, hilerrira oinezkoak baino ezin izanen dira sartu. Goizeko 8etatik arratsaldeko 8etara, zirkulazioa moztuko da Nafarroa etorbideko biribilgunean, Donibane Kirol elkartearen ondoan.
Orkoien eta Biurdana kaleen arteko bidegurutzeko biribilgunean, Julio Caro Baroja Lagranja BH-iren ondoan eta Miluzeko errepidean, Barainaindik gertuen dagoen sarbidetik aurrera. Nolanahi ere, pertsona eta batez ere ibilgailu ugari ez dabiltzan orduetan, udaltzaingoak ibilgailuen zirkulazioa baimenduko du Orkoien eta Biurdanako biribilguneetan eta Miluzeko errepidean. Hala nahi dutenek, Nafarroa etorbideko biribilgunearen ondoko behin-behineko aparkalekuan, Donibane Kirol elkartearen eta Biurdanako parkearen artean aparkatzen ahalko dute. Sarbidea Nafarroa etorbidetik izanen delarik. Horretaz gain, hilerritik gertu dauden Donibane auzoko bideak aparkatzea arautuko eremuak direnez, bertan txandaka aparkatzeko toki ugari egonen dira. Sarbide librea izanen dute taxiek, Loradenda enpresetako ibilgailuek, udaltzaingoak emandako txartelarekin, eta minusbalitasun txartela indarrean duten ibilgailuek. Beti ere, txartelaren titularra ibilgailuan badoa. Eta gai aldatuz, bestalde, zabalik dagoia da azaroaren 25 bitarte argitalpenen ediziorako udal laguntzen deialdiaren obrak eta proiektuak aurkezteko epea, paperean zein euskarri elektronikoan. Deialdi horren bidez, Iruñeko udalak jarduera sustatu nahi du sektore horretan. Eskaerak telematikoki aurkeztu behar dira, pertsona juridikoendako diru laguntzen eskaera elektronikoa izapidearen bidez. Iruñeko udaleko egoitza elektronikoan, udaleko erregistroetan edo legeak aurreikusten dituen beste edozeinetan. Informazio guztia udalaren webgunean eta Nafarroako aldizkari ofizialean kontsulta daiteke. Deialdiak xede du laguntza ekonomikoa ematea argitaletxeei, profesionalei eta irabazi asmorik gabeko entitatei Iruñearekin, haren kulturarekin, folklorearekin, pertsonaiekin eta historiarekin lotutako literatura sorkuntzan eta ikerketa zientifikoan. Bai, paperezko euskarri tradizionalean, bai euskarri elektronikoan. Modu horretan, argitalpen sorkuntza eta edizioa bultzatu eta kalitatezko eskaintza sustatzen da, askotarikoa, literatura jarduera eta egileen lana bultzatzen dituena. Nafarroako parlamentuan ere izan gara suizidioari buruz galdezka. Bai, zalantza barri, ziurazki pandemiarekin areagotik egin dira jokaera horiek, zoritzarrez. Gogoratu behar dugu aldez aurretik ere datu keskagarriak ziren. Estatu osoan urtero 400 kasu inguru ematen ziren, beraz egunero 10 baino gehiago estatu osoan. Eta ziurazki pandemiak ez du lagundu arlo honetan justu kontrakoa, ez nahi dut eta are gehiago gazten inguruan. Gogoratu behar dugu, giltzapetuta etxeetan egon ginela, gero apurka hasi ginen ateratzen, lagunekin ere apurka biltzen, baina ia musurik eman gabe, bezarkadarik eman gabe, esan utera oso arraro batean, ezta? Eta ziurazki horrek eragina handiago izan du gazten artean, ezta? Ziurazki horietako batzuk galdetzen zieten zer gertatuko da nire bizitzarekin, zer gertatuko da nire ikasketekin, zer gertatuko da nire lagunekin, nire neska lagunarekin, nire multilagunarekin, geroa oso argia ikusten ez dutelako. Orduan, halako kontua gertatzen dira bereziki krisi baten ondotik, krisi ekonomika, soziala, kasu honetan, gaixotasun batengatik zen, baina gero etorri zen ekonomikoa, soziala, handitu dira kezka horiek eta horrexegatik gertatu direnak. Informazioa nik uste dut oso garrantzitsua dela arlo honetan. Zoritxarrez, denbora luzez esaten zen honi buruz hitz egin behar ez zela, dei efektua gerta litekeelako, Werther efektua deitzen dena, hain zuzen ere. Eta orain justu kontrakoa esaten da. Horri buruz naturaltasunez hitz egin behar dugu, informazioa eman behar dela,
eta honekin, gai honetan, ziurazki zuek edabideek perra handia jokatu dezakezuek informazio serio eta zorrotza ematen halako jokaerak saiesteko, ezta? Esaten da, efektu hori lor daitekela, Papageno efektua ditzen da, Werther efektua zen bestea eta hau da Papageno efektua, eta justu informazio serio eta zorrotzaren bidez lor daiteke jokaera horiek saiestea. Hori garrantzitsua da, suizidioaz normaltasunaz eta beren aurrean hitz egiteak ere lagundu dezake, suizida ideiak dituzten ondoan egotea edo bere buruaz beste bat egiten dutenen ondoan egotea ere mina arintzen, laguntzen, haien ondoan egoteak ere lagundu dezakete, eta beste motako neurriak ere bai, noski informazioa aipatu dudan bezala, baina indar harremanak indartzea, informazio toki ezberdinetan eramatera, adibidez unibertsitatera, ikastetxetara, lantokietara, edota medikuak eta psikologa, psikiatrak beraien bulegoetatik ateratzea eta toki horietara eramatea. Egia da Nafarroko Gazteriaren Institutoak eta Nafarroko Osasun Mentaleko zuzendaritzak egin dituzten azken azterketen arabera, gazteen artean bereziki eta ikasleen artean egoera emozionalean izugarrizko beherakada antzematen da. Ez bereziki trastorno larriak, baina bai, halako jarreretan eta jarrera suizidak daude horien artean kezkagarriak diren datuak, bereziki nesken artean. Horren harira, iruditzen zaigu babes faktoreak sendotu behar direla, bai eskolan bertan, bai familiei baliabideak eman hitz egiteko eta egoera emozionalean dauden kezka horiek eta arazo horiek harik eta lasaitasun handienez hitz egiteko eta pixkat prebentzioaren ikuspuntutik eragiteko neurriak hartzea. Eta hor, osasungintzaren ikuspegitik ere lehen arretak dauka izugarrizko garrantzia. Lehen arreta bada osasun sistemaren lehenengo ate hori eta hor detekzioaren ikuspegitik, prebentzioaren ikuspegitik eta eskolekin elkarlanean programa sendo batzuk planteatzeko momentua izan daiteke hau. Pandemiak azken batean ez du segurazki arazo berririk ekarri, baina bai atzetik zetozen hainbat arazo eta gazteen kasuan beste faktore askorekin lotuta daude, etorkizunera begirako nolako espektatibak dauden, lanaren ikuspegitik, harreman sozialen ikuspegitik, gehiegizko teknologizazioari nola aurregin harreman sozialetan eragina izan gabe, eta uste dut hor eskolak ere osasungintzako sistemarekin batera badaukala zer egin. Ziurazki izango da, oraindik gaixotasun mentalek badutelako estigmatizazio negatibo bat, ezta? Gertatu zaigu askotan, geizki sentitu, ez dakigu zergatik, eta ez gara joaten osasun etxeetara. Eta are gehiago gertatzen da hau, bereziki hori aipatu dudan bezala, gaixotasun mentalekin. Badutelako estigma negatibo bat, badirudi geizki ikusita dagoela gizartean, esaten baduzu, ansietatea, depresio bat duzula, eta orduan baztertzen dugu hori medikoaren gana joatea. Paper garrantzitsua jokatzakete kasu honetan lehen mailako arretako medikuek, hain zuzen ere esaten da, ikerketa batzuen arabera, ikusi da suizidatu diren helduen artean, 50-60 artean, justu aurreko hilabetean egon direla osasunetxean, lehen mailako arretako zentroetan. Beraz, bertako medikuek formakuntza bereziki batekin, pixka bat handiago batekin horren inguruan, halako gaixotasunen inguruan, ziurazki antzeman lezakete halako jokaerak, halako portaerak, eta ziurazki ere baztertu litezke hein handi batean, orain ematen diren kasuak, ezta? Beraz, alde horretatik, paper oso garrantzitsua joka dezakete mediku horiek, hau
baztertzeko. Hori alde batetik, baina noski aldez aurretik apurtu behar dugun ideia horrekin, estigmatizazio horrekin, gaixotasun mentalak beste motakoak bezalakoak direlako. Zergatik hori segurazki adituek erantzun beharko lukete, ezta? Baina egia da, horre jende askorentzat eta gaizki pasatzen ari den jendearentzat ere osasun mentalean sartzea, osasun mentaleko zerbitzuetan sartzea oraindik tabu bat dela. Suizidioa bera da tabu bat, eta jendartean ez dago ongi ikusia, ez da horretaz hitz egiten, eta askotan egoera larri baten aurrean izan daiteke, osasun mentaleko trastorno bat izatea, ala izan daiteke, depresio baten ondorioz, jendeak behar ditu heldulekuak, eta helduleku hori, eta lehen ere esan dut, osasun mentalari sarbidea lehen arretatik eman behar zaio, eta hor, familia medikuek eta lehen arretako medikuek izan behar dute tartea halako egoerak detektatzeko. Azken batean hemen prebentzioa da benetan balio dezakeena depresio baten hasiera edo halako arazoei edo egoera jakin batzuei aurre egiteko baliabiderik ez dagoenean norberak bere burua horretan kokatzea eta laguntza eskatu ahal izatea. Eta segurazki osasun mentalera sartzeko bide honena lehen arreta da. Nik uste dut ezetz argi dago une honetan ez direla nahikoa erabiltzen ari diren baliabideak. Beti esaten da garai bereziek behar dutela neurri bereziak, ezta? Kasu honetan murgilduta oraindik ere, nahiz eta hobe gaude, zorionez hobe gaude, badiru hobe gaudela, horrela da, baina ikusten ari da oraindik murgilduta gaudela eta bereziki arlo honetan suizidioaren inguruan eta gaixotasun mentalaren inguruan areagotu egin dira kasuak eta horrexegatik zaindu behar dira. Beraz, nik uste dut guk uste dugu behar dugula bai diru gehiago eta bai profesional gehiago, esan dut zera beharrezkoa dira, hau saihesteko jokaera hauekin bukatzeko behintzat murrizteko neurri bereziak garai berezi hauentzat. Ez ezagun da ezetz, osasun mentala, osasun sistema gehienetan arreba edo anaia txikia izaten da. Ez dago baliabide nahikorik, egia da, baina hor osasun mentalaren kontzepzioan ere urrats bat eman behar dugu. Osasun mentala ez da soilik garai batean psikiatriko deitzen ziren horiek, ez dira soilik osasun mentalari bideratutako zentro horiek bakarrik, baizik eta osasun etxeetan bertan, lehen arretan bertan, arreta psikologikoa, publikoa izan beharko litzateke lehen urrats hori. Alegia, jendeak arazoren badaukanean, batzuek izan dezakete aukera psikologo edo pribatu batera jotzeko, baina jende askok ez dauka. Eta beraz hor, eta berriro diot, lehen arreta da gakoa. Eta gu proposatu dugu, basate baterako, osasun etxeetan arreta psikologiko publikoa eta egokia eta nahikoa bideratu beharko litzatekela. Eta horrek inbertsioa eskatzen du. Baina hori da gure ustez, gero, arazo komplikatuagoak direnean edo larriagoak direnean, osasun mentaleko zerbitzuetara benetan modu egokian bideratzeko aukera izatea. Eta horrek eskatzen du baliabiderik eta eskatzen du inbertsio ekonomikorik ere. Balioan jarri nahi dut bereziki tokiko ogasunaren legearen inguruan eta bai tokiko inbertsioa planaren inguruan. Nik uste dut oso garrantzitsua direla hemendik aurrera bereziki gure komunitatearen entitate geroarentzako. Beraz, alde batetik azpimarratu nahi du lortutako akordioa. Hasteko gobernuaren barnean, esan zera, indar politiko ezberdinak osatzen dugu
Nafarroko gobernua, eta jarrera ezberdinak izaten genuen hasieratik. Argi geratu zen, Ekonomia eta Ogasuna Kontseilariak aipatu zuenean bakarrik tokiko ogasunaren legean KPI igoko zuela, eta gure aldetik, gero abairen aldetik, mahai gainean jarri genuen hori ez zela nahikoa, eta lortu behar zena zen gutxienez KPI gehi bi. Joan den legealdian lan egin zen ildo horretatik beretik. Eta gero planteatu genuen ere tokiko inbertsioetarako planarako datozen 3 urteetarako 100 milioi inguru izan behar zirela mahai gainean ere. Toki horietan malgutasunez jokatu, kakotzen arte nahi baldin bada alizateko, arazo ekonomikorik ez izateko. Beraz, alde batetik, gobernuaren barnean lortutako akordioa, eta nik uste dut hori azpimarratu nahi dudana, gero abairen aldetik jokatutako paperra, eta gero, orain lortutako beste indarrekin, izquierda-ezkerrarekin eta bildurekin noski. Aste honetan albiste ona izan dugu, udal finantziazioaren inguruan, gure talde parlamentarioa, Euskal Herria Bildu Nafarroa eta gobernua osatzen duten taldeen artean hilabete luzez landutako akordio bat eman da argitara, eta horren bidez, udalek finantziazioan jauzi bat emango dute. Alde batetik finantziazio handiagoa izango delako, eta bestetik finantziazio hori banatzeko irizpideak ere aldatu direlako. Zertarako, azken batean, orain arte, gutxietxiak ziren udal txiki horiek burua ateratzeko aukera izan dezaten. Alegia, despopulazioa hitz egiten dugunean, despopulazioari aurre egiteko eta benetan lurralde kohesioa bultzatu nahi baldin badugu, ohar gaitezen herri txikiek, kontzejuek, izan behar dutela aukera handiagoa zerbitzu egokiak eta kalitatezkoak eskaintzeko herritarrei, benetan populazioa finkatu nahi baldin badugu landa eremuetan ere. Bestela orain arte bezala, hiri handienek, Iruñak berak finantziazioaren ehuneko handiena, baina diferentzia handiz hartzen baldin badute, galtzaile ateratzen direnak azken batean eskualde, landa eremuko eskualdeak dira eta herri txikiak dira. Beraz, uste dut finantziazio modu berri hau justoagoa dela, aurre egiteko gai izango dela despopulazioaren arazoari eta udal txikiei aukera handiagoa emango diela herritarrei kalitatezko zerbitzuak eskaintzeko. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.